Ongi etorriak gaurko plentzia zuzenean saiora. Hiruka Uribe Kosta Dabidea krisi egoera larrian zegoela jakinarazi zuten, eta horri erantzun emanez, aurreko azaroak 8an Susara giltza kanpainari hasiera eman zioten. Horri buruz hitz egiteko bertan dugu Hiruka hedabideko kazetari bat, Unai Berea. Kaixo. Bueno, elkarrizketari hasiera emanez, konta eguzu. Proiektua nola eta zein helbururekin hasi zenuten? Historia luzea da. Hiruka tradizio luze baten oinorreko bat da. Getxon hasi zana, Bizarra lepoanekin, orain dela asko, eta ez dakit zen bat. Urdulizen ere bazegoen Santa Marin izeneko aldizkari bat, horiek bat egin zuten UKA aldizkaria sortzeko, laster izango dira 20 urte, pentsatzen dut, edo hor nonbait, eta 21. mende hasieran ere sortu zen UKA Berri, beste proiektu bat, ukaberri.net, webgune bidez informazioa zabaltzeko, aipatu dudan bestea UKA, paper hutsean ematen zen, banatzen zen. Eta orain dela 4 urte ia, erabakia lehenago izango zen, baina gauzatu zen orain dela ia 4 urte horiek bat egitea, eta oraindik gauzatu ez den irrati proiektu bati begira ere bai, beraz 3 hankako zerbait sortzeko Hiruka proiektua, ezta? Helburu hirukoitz horrekin eta hortik dator izena, momentuz bikoitz izaten jarraitzen duena, eta helburua, hasierako horiek eukizuten berbera, ezta? Kalitatezko informazioa ematea euskaraz, euskaraz bizi nahi duen Uribe Kostako jendearentzat. Eta zerk egiten du beharrezko Hiruka? Esango nuke beharrezko baldin bada. Tokiko medio guztiek daukatena, ezta? Hurbiltasunak abantaila batzuk dauzka, txikitasuna ere badakar tokiko izateak, eta horrek oztopo batzuk edo zera batzuk, txarro batzuk segurenik ekarriko ditu. Baina hurbiltasunak badauzka abantaila batzuk, beste medio batzuek ez dauzkatenak, ezta? Eta hitzak berak ondo esaten dela uste dut, ez? Zure alboko etxekoa, argazki baten ikusteko aukera, zure bizilagunak zer egiten duen, jakiteko modu honena tokiko medio bat izaten da, ezta? Eta orduan, ez dakit beharrezko, baina berezi zer egiten duen Hiruka, zerk egiten duen Hiruka, eta tokiko beste dozein medio hori izango da, ez? Hala ere, tokiko kazetaritzaren ere asko hobetu da, kalitatean oso gora egin du, eta gugai gara informatzeko medio handiago batek bezain ondo, ez da batzutan hobeto edo zertaz, ez da, geurera ekarrita, noski, ez da. Eta bero noski, euskeraz bizi nahi duen jendearentzat, euskeraz informatzea. Gauza bi horiek batzen dituen hedabide bakarra Uribe Kostan Hiruka. Eta gaur egun Hirukaren egoera ekonomikoa zein da? Ondo esan duzunez, larria da, horregatik publiko egin genuen orain dela aste batzuk, larritasun hori, eta proiektuaren jarraipena bera zalantzan ipintzeraino. Oraintxe egia esan da, ez dira erabaki guztiak hartu, nik ezin ditut gauza guztiak aurreratu ezaket proiektuak aurrera jarraituko duela. Baina ez da gauza bere izango, ez da orain arteko molde berean izango aldaketa nabarmenak edukiko ditu, ez da, eta hori bakizirarri horren ondorioz. Eta orain arte zuen finantziazioera zein da? Osea, laguntza ekonomikoren bat jaso duzue? Esatera nindan tokiko prentsa guztiak daukana, baina ondo pentsatuta prentsa guztiak daukana, tokiko zeinez eta euskal zein erdal, eta jendearen ekarpenak, kasu batzuetan arpidetza, guk ez dago arpidetza klasikorik, momentuz behintzat ez dugulako etxeetara zuzenean bidaltzen, eta leku publikoetan uzten dugulako jendeak doainik hartu dezan, eta ekarpen voluntariak eskatzen ditugu, publizitate salmentatik lortzen duguna, eta diru laguntza publikotatik eskuratzen duguna, hori dira gure hiru finantziazio iturriak, baina esango nuke hori, hedabide guztienak bezala, gertatzen dena da, seguramente euskarazkoen kasuan eta tokikoen kasuan irudipena dagoela ia osorik edo egin handi baten diru laguntza publikoetatik bizi garela. Bizi gara hiru iturri horietatik eta guri gustatuko litzaiguke noski iturri nagusia proportzioan
izatea jendearen ekarpena, eta horregatik martxan ipini dugun kanpaina hau zehazki hortara doa, ezta? Irakurleen eta edo proiektua babestu nahi duen edo noren erdalduna izan da ere, ekarpena handitzera. Eta horren arira, irukaren biziraupena ziurtatze aldera, zein da zuen eskakizuna? Horixe, eskakizunetako, bintzat kanpaina honena bada, Zuzara Giltza da izena, eta jendeak konturatzea, batetik kostu bat daukala, hau egiteak, eta bultzada hori behar dugula, bultzada esentu askotan, baina ekonomikoa ere bai, eta ekarpena ere bai, eta hori, arpidetzarik ez daukagu momentuz, ez dugulako, momentuz didanen esan eta agian noiz bat eukidezakegulako. Ekarpen voluntario eskatzen dugu, ez diogulako inori etxera bidaltzen dirutrukean aldizkaria, baina proiektua babesteko aukera eskaintzen dugu eta eskatzen dugu. Proiektua babestea, urtean 35 euroko ekarpena eginez, eta hortik gora norberak nahi duena, eta eskaria horixe da, ezta. Euskarazko medio bat babestea, ez euskarazkoa delako bakarrik, kalitatezko informazioa eskaintzeko, eta zenbat eta baliabide gehiagorekin, kalitate gobeago egingo dugu gure lana gainera, horixe. Eta hori, zer suposatzen du irukalagun bihurtzeak, edo nola egin daiteke irukalagun? Egunotan, posible da gutako bat aurkitzea kalean, txartel urdin batekin jendeari eskatuz bete hau eta pinemen zure kontu korrontearen zenbakia. Bestela, bidea beti irekita dago, orain gaina kanpainarekin sare sozialetan asko zabaltzen ari gara esteka bat, gure webgunera daramana, baina gure webgunean oso ikusgarri dago sartu eta berehala lehenengo gauzetako bat, egin irukalagun aukera, ez da, hor klik egin da, datu batzuk bete, formulario errez bat da, eta minutu batean irukalagun egin zaitezke. Diodanez, zer dakar horrek? Dakar euskarazko komunikabide bati laguntzearen posa, ez? Batetik. Hori nahikoa ez badan norbaitentzat, guk astekari bat egiten dugu, eta, egia esan da, aurtengoz amaitu da astekaria, baina berez horrela izaten da, eta astekari hori publiko egiten dugu PDF bidez webgunean ere bai. Baina irukalagunek lehenago ikusi dute. Inprentara bialtzen dugun momentu berean PDF hori zabaldu egiten dugu irukalagunen artean. Orduan, hainbat orduz, ia egun batez edo, horiek aukera daukate, besteek baino lehenago ikusteko PDF hori, gero denentzat zabaldu egiten dugun hori, ez da. Eta, abantaila hori da, hori da, eta gero beste bat, aldiro sosketak egiten ditugula, eta irukalagunek guztiek berez parte hartzen dute. Irukalagun izateetik parte hartzen dute sosketa horietan, normalean ikuskizunetarako sarrerak eta lokoak sosketatzen ditugu, baina bestelako produktu batzuk ere bai, gure iragarleen bitartez eta lortzen ditugun produktuak, ez dakit nongo dendak iragarkia ipini du gurean, baina gainera oparitu dugu saltzen duen produktuetako bat. Horiek ere sosketatu egiten ditugu eta irukalagunen artean sosketatzen ditugu, beraz, aukera hori ere bada. Bale, besterik gabe eskerrik asko.